Bizitzak erronka baten aurrean jarri gaitu guztiok. Eta oriotarrok erronka honen aurrean hartu dezuen jarrera eta ardurarekin erabat hunkituta nago. Eskerrik asko. Udalak hainbat erabaki hartu behar izan ditu berehalakotasunez, zer etorriko zenari itxaron gabe, eta ondorioz gaur udal baliabide eta zerbitzuak itxita ditugu, eta langileak etxetik lanean. Egoera honek guztioi eragiten digu, baina batipat egoera okerrenean zaurgarrienean daudenei. Ondorioz, udaletik lehentasuna eman diegu gizarte zerbitzuei eta herrian zaintza sarea osatu dugu. Hemendik nire miresmena eta eskerrona zaintza sare hau osatzen lagundu duten guztiei eta gaur voluntario lanetan dabiltzan guztiei. Txapeldunak zarete. Beraz, udalak lanean jarraitzen du. Egoera honek jarri dizkigun erronkei aurre eginez, baina baita ere lehendik ere eskuartean genituen lanak alboratu gabe. Baina beti helburu bakarrarekin, pertsonak eta hauen bizitzak erdigunean jartzea. Oriotarroi ondokoa eskatu nahi dizuet. Zaintzen jarraitzeko. Zaintzen lehendabizil norbere burua. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailetik igorritako gomendioa jarraituz eta norberaren autozaintza bultzatuz. Egunak luzeak bai dira eta sarri bestu egiten baitira. Horregatik, herritarri gogoratu nahi diet, edozein behar izanen aurrean hor dituztela udal baliabideak. Izan, udaltzain, zaintza sare, alduntze eskola, gizarte zerbitzu edo udala bera. Eta behin autozaintza eginda, jarraitu elkarzaintzan. Benetan pozgarria eta hunkigarria baita, bizilagunak eta auzoak elkarzaintzan eta elkarbizitzan sentitzea. Horrek egiten gaitu herri. Oriotarrok herri solidarioa garela argi geratu da. Denok denontzat eginez, denok irabazten baitugu. Herri bezala jokatzeko unea da. Eutsi eta musu bat.